Iker kostaldeko herritxo txiki polit batean bizi zen. Izugarri gustatzen zitzaizkion itsas zaldiak. Eta goiz batean itsas zaldiak ikustera joatea erabaki zuen. Portura heltzeko trena hartu beharra zeukan. Trena hartu zuen eta horrela abestu zuen. Erre eta erre kitarra, erre eta erre pirritx, azkar azkar gurpila, dijoa errepidetik. Rrrr! Eta azkar azkar portura heldu zen. Portuan lantxa batzuk zeuden. Lantxa bat hartu eta pizten saiatu zen. Kosta egin zitzaion. Azkenean martxan jartzen lortu zuen eta itsasoan barrenean sartu zen. Pixkat azkartu egin zuen. Olatu asko zeuden. Eta azkenean iritsi zen itsas zaldiak zeuden tokira. Lantxa gelditu zuen. Gelditu zen. Eta zai egon zen, ea itsas zaldiren bat ikusten zuen. Bat-batean, itsas zaldiak ikusi zituen. Poz-pozik jarri zan Iker, izugarri gustatzen zitzaizkion. Eta abesten hasi zen. Han olatu altu baten, itsas zaldiak saltari. Salto, salto, dantza, dantza. Altu, altu ameslari. Ze politak ziren, han zeuden gora eta behera eta saltoka eta denbora pilo bat egon zan itsas zaldiei begira. Baina, oh, itsas zaldiei begira zebilela, bat-batean, oh, txalupako zulotxo batetik, ai ama, arratoitxo bat atera zen. Ai ama, marroia eta gorrixka zen. Eta lantxan barruan korrika hasi zen, eta Ikerren gainetik ibiltzen hasi zen kilimak egiten. Ai ama, arratoi bihurria. Eta Ikerrek abestu zion, arratoi karraskari, txalupan egin korri, karra, karra, karraki, marroia eta gorri, karra, karra, karraki, arratoi karraskari. Eta abestu eta gero korrika batean zulotxoan sartu zen. Ezkutatu egin zen, arratoi bihurria. Ai ama, kilima asko egin zizkion, eh? Eta arratoia sartu eta gero, itsas zaldiak agurtzeko ordua zela ikusi zuen, iluntzen hasi zen eta etxera itzultzeko ordua zen. Itsas zaldiei agur musu bat eman zien eta azkeneko aldiz abestu egin zien. Han olatu altu baten itsas zaldiak saltari. Salto, salto, dantza, dantza, altu, altu ameslari. Eta poliki, poliki, lantxa martxan jarri zuen. Azkarrago joan zen, olatuen gainetik, eta poliki, poliki, portura iritsi zen. Portuan lantxa aparkatu zuen, beste egun batean berriro itsas zaldiak ikustera joateko. Eta etxera joateko trena hartu zuen. Eta han poz-pozik abesten jarraitu zuen. Erre eta erre kitarra, erre eta erre pirritx, azkar azkarra gurpila, dijoa errepidetik. Eta ilundu baino lehen etxera iritsi zen. Amatxori eta aitatxori ikusi zuen eta egin zuen guztia kontatu zion. Eta oso nekatuta zegoenez, afaldu eta lotara joan zen goxo-goxo itsas zaldiekin amestera..